Kaixo denoi, gaurkoan ere hemen gaituzue Ezkatzian saio berri batekin. Eta gaurkoan, Osirondo azokan hemen Bergaran, gonbidatu daukagu Marisa Karasatorre. Kaixo, Marisa? Kaixo, ane? Bueno, zuk etxeko sukaldean zenbat ordu botatzen dituzu? Bueno, egunean ez dakit, depende, batzutan 3 ero gehiago, segun ze asmo daukaten. Ordu batzuk? Ordu batzuk, bai. Ordu batzuk bai botatzen dituzu, bai. Bueno, gaurkoan hemen elikagunen babestuta errezeta Marisak proposatu digu, ze berak jakituri handia dauka sukaldean, baina egia da errezeta nahiko xelebrea dela. Bai. Ez dela gure errezeta, baina gureratuta. Hori da, guretatuta. Orduan, ze errezeta prestatuko dugu gaur, Marisa? Xaxuka. Xaxuka, bai? Bueno, xaxuka prestatzeko, osagaiak zeintzuk diren aipatuko dizkizuet. Hasteko, tipula, piper gorriak, baratxuria, tomate birrindua, arrautzak, kominoa, piper gorria, piper beltza, hauntz gazta freskua, gatza, olioa, eta guk, zia zerba batzuk eta ogia lagungarri. Horrelaxe kozinatuko dugu. Bueno, Marisa, kontatu jazu, xaxuka prestatu behar deu, baina zure etxean zergatik egiten dezute xaxuka? Ez dakit nun ikusinean, pentsatzen dut internetetik ero. Zera da, rezeta mediterraneo, baina Palestina, Libano, hortik dator. Bai. Azkenian da, piperra da bat, tomate eta piper gorrixakin. Hori da. Baina badauka bere zaugarri, espezia diferentiak, oso horreza da, ekonomiko. Nik itxen dut normalmente piparran garaian, irailan eta horretan itxen dut. Bai, batez ere, hori da. Eta nietako oso goxu, oso ona, gustora jaten do betxia. Karo, etxian. Hori da. Zeinek eskatzen dizuzu? Ze gizonak xaxuka ez dizu eskatu. Bueno, bera ez, baina ni etxian jateko prest beti dare. Bai, sinisten dizu. Zera, ez dauke holan, bakoitza badauka bere gustoko gauzak, ero ez diena. Bai. Baina gauza diferentia probatzeko, ez dauka problem. Bai. Bueno, errezetarekin hasi beharko, bestela hemen hizketan. Pasaiazu, mesedez, tipula, ez? Tipularekin hasiko gea? Tipularekin hasiko gea. Fenomeno. Bat edo zenbat beharko itugu? Igual bi. Bi igual bi, bale. Bastante. Oso ondo. Bueno, eta kontatu jazu, zuk, sukaldaritza ikasi egin dezu edo etxean sukaldaritza herrikoia praktikatzen duzu? Bueno, a ber, beti ez, amakin eta beti ikasten dozu zehose. Bai. Baina gero itxen. Eta on ja internetekin ja hori da, kriston, bueno, liburu pila bai badaukat, beti da nik, bai, zuri asko gustatzen zaizu, sukaldatzea, ez? Nik usten dut azkenen... Liburuak dauzkat pila bat, eta beti gauza diferentiak eta probatzeko, beti prez. Eta ez bada, betxu, gauza diferente. Oin dela urte pila baten, telebizioan, Rain, Rain uste dut, Italiako telebizioan baten ikusin eban amama batzu, pasta itxen, eta orduan esanean, ni behin ingot, eta orduan ikasin eban. Hoxe, bai. Eta italiano ikasten be bai, bitxartian. Eske Marisa da sorpresa kaja bat, ez dezue imaginatzen. Marisa eta biok ezagutu ginen, hemen Erindajanek kontraste saio batzuk egin zitun, ze, karo, ni sukaldatzera etorri behar nintzen elikaneara, baina ni goierritarra naiz. Nik ezakit Bergaran nola jaten dezuten. Eta hori ni oso arduratutan egon horrekin, zesaten nun. Aber ni hemen hasi behar naizen prestatzen, kozinatzen gauza raruak, eta orduan egin genuen kontraste saio bat, han ezagutu ginen. Bai. Eta sanun, ara, ze modernuak dian Bergaran, Baina, karo, badator nunbaitetik, ez, sukaldaritza herriko iorizuk planteatu dezuna, zure amaren gandik jaso dezuna, ez da, etxean beti sukaldatzen, hori da oinarria. Bai. Hori da, zuk hor ikasten dezu kozinatzen. Hori da. Hori da. Eta gero ja, oinarri hori edukita, ja dozer gauzaren dezakezu, ez? Bai. Gustoko dezu, eta ordun ikusitzen dozu, probau, batzutan esaten duzu, espezia horrekin igualen eiz ausartzen. Hori da. Eta gero beste egun batez, ez dut probauko, eta ez bada guztoko, ez dugu errepikatzen, eta guztokoa bada, geratu itxen da etxeko errezeta baten. Karo, hemen asko gertatzen zaigu, ez da? Sukaldaritza herrikoia azken finean, bertakoarekin sukaldatzen da, eta bertakoentzako sukaldatzen da, ez? Herriko jendearentzako, etxekoentzako, baina egia da, gustatzen zaigunoi sukaldaritza,
beti berdina kozinatzeak ere pixkat aspertu. Hori da. Eta hor igual sartzen da, gaur egun ikaste hori, ez, probatze hori. Probatze hori. Hori da. Ze, karo, guk hemen espeziak sartu behar ditugu. Eta, bueno, ez dira espezia makalak, Kominoa... Ez, kominoa berezia da. Berezia da. Honi ze, Marisa? Horri pintzen duzu olixo pixka batekin, gaz pixka bat, eta hori biguntzen. Hori da, hemen utziko dugu. Eta bai pixka bat zera da honean, botakotzau, komino pixka bat. Hori da. Bueno, pixka bat, pixka bat desente. Zuek etxean hasi dezakezute pitxin batekin, bai? Hori da, hasieran gutxio botatzen, eban, probatzeko. Eta gero konturatu naiz, gero tarixo eta gusto. Karo, lehen aipatu dezu, xaxuka da, errezeta bat Mediterraneo ingurukoan, eta bai egia da, Marrokon ere... Hori da, zegatik, toki batzuk izen diferente, ero igual ingrediente diferentiak, bai. Hori da, bai, zezuk etxean prestatzen dezun adibidez, gaztairik ez du eramaten. Nik ez dut ipintzen. Hori da, zuk ez dezu jartzen, baino egia da, Marrokon gazta desente egiten dela iparraldean, eta beraiek bai jartzen diote, eta guk hortara ekarri dugu. Orduan, tipula jarri dugu ja pixka bat bere hortan erregosten, eta orain espeziak egingo ditugu xehetu, bai? Bai, ipiniko gatz pixka bat, oso ondo, bai, tori. Komino eta pipar beltza. Bale, ados. Gatza jartzen zaio, ze morteruan heldu egiten dio, bai? Eta horregatik horrek lagungarri egiten du xehetzerakoan. Berak gatza jarriko diogu, Marisa? Baitxa. Bai? Bueno, pasatu jazu aldezunean. Bueno, eta, karo, hemen zuk zure etxean beti kozinatu dezu, eta, pentsatzen dut hasiera batean, zuk, esan behar nuen aurrak. Aurrak ja ez dituzu, ja heldu joak dira. Ja gizonak die. Baina, karo, zure etxera juten dira, jatera. Bai. Bueno, bat nirekin bizi da ondio. Bai. Eta aurra, etxian bazkaltzen dago, eta bestia aldanian bebai, badator, bazkaltzea. Karo, ze garrantzitsua da hori baita ere, ez? Zuk kozinatzen dezu, baina norentzako, ez? Bale, familiarentzako kozinatzen dezu, eta nola jaten dezute? Behintzat denok batera saiatzen zeate, ez? Saiatzen da, bai, segun ze errele botan, erosen ladaren, eta bebai, diferenti izaten da, baina bai, alba da, laurokan, bai. Bai, egia da taperrean bukatuko dula, janari asko. Baitxa, semiak igual eruateko, batzutan joaten da atuper batekin. Eta orduan prestau itxen dut, segun ze janari, potajiak, hau bera be, izan leike, geixagi, jaten dozun baino geixo balin badago, kongelatu, erotuper baten, eta gero eruan berotu eta listo. Bai, azkenean, errezeta hau, prestatzen ari garen xaxuka honek, berez gozaltzeko erabiltzen dute asko beraiek, barazki errezeta bat da, eta arrautzak eramaten ditu, ez? Eta arrautza horiek daude, barazki eta tomate saltxa hortan, egosita esango gonduke, ez? Eta, nahiko plater osasuntxua da, barazki guztiekin. Hau nola txikituko dut, Marisa? Berdin da? Bai. Fin-fin, akaso? Edo txiki-txiki, ez? Zera, tropiezu bat, dia. Tropiezu bat behar hori da, ez da pure bat. Ez da pure bat, ados. Behitu hau zela da, usaina da honi. Bueno, kominen usaina da. Bueno. Ze pena ezin dezutela usainu. Egia da, Euskaldunak pixkat kosta iten zegula espezieak erabiltze horri, baina, nik ustean dut ja irikitzen gaudela, ez? Horregatik gonbidatu nunik, Marisa, tradizioan oso oinarrituta daukazuzuk, azkenean hau pisto bat izan leike. Hori da. Baina, karo, egunero prestaketa horiek eta egunero kozinatzeko eta ez aspertzeko, buelta hori da, ez? Eta oingo gaztiak ja asko dakixe. Hortiziak joaten, gure garaian ez ginuan kebab bat probau sekula bez. Eta ontxe edozein egunetan jaten dabe, orduan ja hotxuta dare. Kanpora joaten die, hango janarixak bebai probauta dauke. Bai, hori egia da. Orduan ja... Baina zuk usten duzu asko dakitela edo gauza asko dastatu dituztela? Asko dastatu inabela. Hori da. Eso. Ze, karo, nik beti esaten dut, kozinatzea ez da errezeta bat jarraitzea. Ez? Karo, ikusten ditugu TikToken, Instagramen, ez? Errezeta pilo bat, bai. Baina oinarri bat ez balin badaukazu, oso zaila da benetan jakite hori. Hori da. Ez? Karo, kozinatzea errezeta bat, niri adibidez okinak, ez? Okin on batek
ezin da neurtu beti zenbat ur jartzen dion irinari. Hori da. Ez? Eta etxean ere zenbat aldiz esan digute amak eta amonak, behar dona, eskatzen dizuna. Eta morrua esatzen da, ez da? Bai, baina hori ikusi itxen da, usaindu itxen da. Hori da, ez? Eta nik usten dut hori da pixka bat galtzen ari garena, ez? Nun ikasten dugu gaur egun kozinatzen. Instagramen, karo, hor ez dizute kontatuko. Ez. Eta transmisio hori ere ez zaila da, ez da? Marisak adibidez, sukaldeaz asko daki, baino puntua ere egiten du. Eta oso ondo gainera. Eta zu ere juten zera, jendeari erakustera. Bai, bueno. Elkartruke bat egiten duzute. Hori da. Taldetxon baten egotenga, bai, eta batek ez dakixena, bestiak esan, erakutzi, aholkatu. Eta ikusi, eta nola egin. Orain ere badago alako moda bat puntuarekin. Bai, bueno, kriston mobidia dago. Eta interneten ikeragarrizko gozapi, baina, karo, ez da berdina norbait ikustea hori egiten. Bai, edo bideo batek eta hori bai begisa iritzen da. Egin, azkenian ikusitzen oso, hau geizki dago. Hori da. Zea, ez dakizea itxik, baina geizki dago. Ez daukaten zioa, hori dago oso las, sukaldearekin berdin da. Hori da. Usaia, nik askotan ja, gatza falta zaio, ez dezu probatu, baina badakit. Hori da. Nik badakit ja usaiagatik gatza falta zaiola. Bai. Honi dana falta zaio. Bai. Venga, bota gauzak. Gatza, espeziak hori da, ni gatza pixka bota dio. Bai. Orduan, lehenengo kominoa botako diogu. Fenomeno. Oso ondo. Eta piperrautxa noiz botatzen diozu? Piperrautza gero, tomatia inda gero. Bale, oso ondo. Ez erretzeko, ez da? Ez erretzeko, bueno, gero. Bai, egia da, espezie batzuk, oliotan eta erregosten balin badituzu, aroma gehiago zatatzen dutela eta zaporea gehiago somatzen da. Baina, pimentoia konkretuki pixka bat da delikatua, ez? Hori da. Bale, bueno, nik baratxuria sartu diot eta baita ere sartu diot. Hau, behar dugu pixka bat bihuntzen joat. Eta kolore pixka teukitzea, ez da? Oso ondo. Denbora pikin bat eman bar diogu. Eta oraintxe jarraituko dugu. Bueno, Marisa, nik uste eta hau, ja, kolore pixkat hartu do. Bai, oin piparrakin hasiko da. Venga, fenomeno. Ale, Eta, karo, aipatu dezu, errezeta hau kozinatzen dezula batez ere irailean, ja piparra... Piparra eta tomate, amengo tomate eta amengo piparrak zea da honian. Karo, orduan erosten dut, ni astian behin erosten dut piparrak, egozitzen dut laban, zera kentzeko. Mozuko ditu bitartan, hori da. Azala eta danak kentzeko, eta itxen dut piparrak, betiko bezala. Betiko bezala, hori da. Gero zeitzen dut pipar horrekin, batzutan, aragisakin erojan, gure amak eta itxen zeben bezala, ero, noiztenka aldatu itxen dut, eta esatu, xaxuka pixka bat egin. Karo, eske azken finean, beti sukaldatu izan dugunok, nik usten dut, badaukagula jakintza hori baita ez, garaikoarekin sukaldatzeko, eta aprobetxatzeko, tomate pila dagoen hortan, piper pila dagoen hortan, karo. Eta hori garrantzitsua da baita ere, ez? Azkenen, prezio aldetik ere bai. Zemerke ateratzen den errezeta hau irailean egin, edo apirilean egin. Hori da. Eta diferentia, diela, tomatiak, bai, amengo tomatia iraileko, ez? Ja da horian heldu zapore horrekin, eta, bueno, pues... Karo, guk orain, moldatu behar gea, poteko tomate birrinduarekin egitera. Bueno, egia da, produktua ere, ona da bai, kalitatezkoa den heinean, errezeta goxo aterako dala. Nastu pixka, Marisa, bestela igual, nik bakizu, beti dena fuerte jartzen dut. Karo, ez dizue konto, baina Marisa kastizkenero nerekin sukaldatzen, kozinatzen do, barkatu. Hemen... ja tandem da. Bai, ja gea duodinamiko bezala, ia pixka. Ze, Bergarako azokan, hemen Oxirondo azokan, elikaenea sortu zenetikan, eguaztenako Xirondon ekimena antolatzen dugu. Hori da. Eta astiazken arratsaldero, bertako baserritarren azoka dagoenean, guk egiten duguna da zuzenean sukaldatu. Hemen ikusten dezuen hau,
guk astizkenero egiten dugu. Hola neotenga. Eta garaian garaikoakin, errezeta oso simpleak. Bai, 10 minutuko sartainika da bata. Hoi da. Eta gero ja, banatu. Pintxu moduan, ero erateko, ero hartzeko. Eta denok gonbideuta zauzte, karo. Bai, musutruk. Musutruk gainera, Zuek etorri, produktu freskoa eosi garaian garaikoa, eta gaina mokau jan. Eta horra askotan ere, transmisio hori etortzen zaigu. Baitxa. Beti errezetak zabaltzen, jendiai animatzen, hori da, hau izu eta... San Blasetan kafetxoa prestatu gendun, bai. Eta gero bakoitzak ekarri zuen bere San Blaseko opilaren errezeta. Hori da. Eta hori ere ze garrantzitsua dan, espazio horiek sortu. Bai. Eta batzutan goxotik be bai, joaten da zera, sukaldeko afizioa sartzen. Ze ematen dago errexagoa dela, umian dako, bizkotxo bat ikia, hori eskolako bizkotxo hori jogurrana, zeinek ez dago egin, umiakin. Ados. Eta gero ja, joaten za, nazketak itxen eta lakotxe gauzak. Gure fan lehenenguak, dia mutiko, hiru bat mutiko. Daukau hiru gaztetxo. Eguazten erotortzeia eta jaten dabe dana, Dana. Berdin da berduria izan, erosa izan, dana gustora. Nik usten dut horre ere, kozinatzea garrantzitsua dela, baina gero nola jaten degun ere, Baitxa. Eta zer erakusten diegun baita ere gure ondokoei, denetik jaten, dagoenean dagoenakin konpontzen, ez 5 plater ezberdin egiten mai bakoitzantzako, zuri hau ingo iztu bestia ez, hemen, danok, zartaitio. Nik uste errezeta hau ere oso aproposa dela hortako, ez? Zartaikada bat egiten da, eta hortikan bertan, jende gehiago betorren eskero, beste arrautza bat ipini, eta listo, hori da, eta balio dizu, gozaltzeko, egiteko bruntx zure launekin, Ero soziedadien afaritxo bat itxeko, afari pasadatxo bat itxeko. Hola, tonto, zenba gaude, ez dakizu, arrautza batzuk eruan gutxuguta. 4 gaude, 6, Hori da, berdura gehiago gutxio, igual da. Bueno, guk hemen ere, nik sartu dizut hor, zer ba. Hori igual tomatean ondoren botako diogu, presko jartzeko, fenomeno. Venga, orduan, orain, tomate birrindua botako diogu, bai? Komentatu dugun bezala, udabukaera balin bada eta tomate helduak balin badituzue, bikain. Egiten dezuna... Igual ez. Igual ez dobingo ezer, Bueno, bakizu hau batzutan, hola, direktuan. Ai, Jesus. Ya está. Tomate naturala balin badezute, bikain, dana txikitu eta bertan. Hori da. Baina, goaingoan, holako xea. Dana botako iot, Bai. Gero probauko bergatz gehiago bia da, ero zer, eta listo. Eskatzen dizuna, Marisa? Hori da. Eta probatu inbar da, eske karo, kozinatzen probatu inbar da, denbora guztin. Alen astutu, Marisa. Eta gatza esposu hartu nahi, zehose daukazulako, kominu gehiago pi. Bota, beste bisitasun bat emoteko. Espezien, nik usten dut, beraien gauzaik oberena hoxe dala, ez? Potentziatu egiten dituzte edozein zapore. Eta askotan, gatzak entzen digute edo gatza gesten digute, eta gelditzen gea pixkat umezurtz, ez? Ai, gatza gabe. Jo, gatza gabe gauza asko gileizke, ez? Neri baratxuria ikera garripila gustatzen zait. Eta badago baita hautsean, lehorra. Eta beste zapore badauka. Hori da. Eta, pixka bagotatzen zu oreganoa, eta ja beste gauza bat da, ez? Bai. O limoiarekin nik asko egiten dutena, ez? Limoi pixka raiatu eta, ja, beste mundu bat da. Nik usten dut hor aukera asko dauzkagula. Eta kominokin eta bai digestiorako oso ona die. Bai, espezie bakoitzak badauka bere kominoa da digestiorako eta piperrautxa lenguan batekin komentatzen detoxa da. Ai ba. Depuratzen laguntzen du. Astean bitan bota ezkeo eta gehitu nintzen sanu behi da. Hola, kanpoko gauza arraroik ekarri gabe piperrautxa. Eta gu jakin gabe, Marisa. Hori da, enteatzeke. Guain dizema gauza dauzkion ikasteko, Buah, astirik ez. Hori gertatzen zaigu, hori ere ia da. Azkenen saltxa askotan sartuta ibiltzen gehala, Marisa. Bueno, hau zenbat minutu utziko genituzken hemen. Hori bigundu pixka bat inbia da, piparra pixka bat bigun gehatu. Oso botakotza duzea? Piperrautxa, bai, detoxa bota jozu, venga, oso ondo. Bueno, ikusten dezute. Simple, errex,
Beti bezala, zartagi bat bakarriz ikintzen. Hori da. Gainagu, zuen bizitza errazten, beti. Holaxe. Bueno, eta hau, pixka bihuntzen den bitarten, nahi bezu, ziazer bat moztuko ito, bai? Orduan, nik entzen dut eta zuk mozten dituzu fin-fin? Bale. Venga, pasatzen jungo naizola. Bueno, badakizue guk hemen beti gauzak aparte uzten ditugula, ze karo, gure ontziak zabor modua funtzionatzen dute, baina guk ez egula ezer botatzen. Eta adibidez gaur, interesatzen zaiguna, ziazerbaren ostoa da, oso fina dalako. Beraiek, baita ere, erabiltzen dituzte hemen, perrexila. Perrexila, bai. Freskoan botatzeko. Hori da. Baina, bueno, ziazer bat jateko beste modu bat da baita ere. Bueno, dena pasako izkizut, bai, venga. Ez, danak ez? Bai, bota, nik danak botako nizkioke. Baina, ostoak daukan densidadeagatik, hori moztuko dugu fin-fin eta tomatetan egosiko dugu pixkat, baina puntak utziko ditugu, gauean tortillatxo bat egiteko, adibidez. Marisa? Baitxa. Baita. Jakin dezazuela, beti bezala, gu trukoak ematen. Ziazerbaren zurtzarrak, ziazerbaren zapore berdina daukalako. Txikiago egin, oliotan pixkat erregosi, eta txispum. Nari batzutan, alakotxe gauzak igual gaur ez tozu erabilibia. Hola, nontzitxon baten sartu kongeladorian, eta ja, 2 edo 3 daukazunian, daukazu ja, pure batera botatzeko. Nire amak 2 kongeladore dauzka. Bat da prestautakoa gordetzeko, eta bestea da olako gauza gordetzeko, sukaldekoa. Eta holaxe, zer dan jakitea, hori da. Bai, transmisioa, Marisa. Bai. Prestatzea, sukaldatzea. Eta gero gauza honak, pena emoten, hau, ez? Zu daukazu alakotxe gauza honak, eta hoi zein biot, dana bota. Hombre. Txarriak ero eukiezkero, txarri jana izango zen. Baina zelan ez daukaunan. Gainera, zesan baizut, badakizu ziazer hauek Inigo Ziarretakonak dira. Karo, guk Inigo zagutzen dugu. Bai. Astizkenetan berarekin egoten gera. Berak ekartzen du, postua jartzen du politxa gainera. Dauka esku bat. Eukitzen dau, bakarrik ikusteko merezida. Garbi, polita. Bueno, besteak ere, baina Inigo dauka alako. Carmenek bai dauka oso postu ederra. Hori bai. Baina gaurko ziazer bat bereak dira. Eta gu badakigu zenbat kostatzen dan ziazer ba horiek ekoiztea. Eta galtzen direla tita batean. Bai. Oso delikatuak dira. Orduan, nik usten dut hori ere, etxeko andre batek edo etxeko gizon batek sukaldatzen duen pertsona batek badakila, ez da? Jakituria hori badauka? Bai. Hombre, bizimodua oin ez da lehengo bezala, ez? Ez da, nire ama joaten zen errekautara egunero. Bai. Egunero, eta itxezeban gauzak egunero. Ni momentu hontan, daukat astirik eta itxen ditu gauzak, baina lehen astian behin itxen eman errekauak zapatuan, aste guztirako, eta orduan gutxi gora bera antolatu aste guztiko hori menua eta zelan egin, eta... Bai, egia da gaur egun asko zerrexago daukagula. Hori da, txukukin oin modan da hori. Bai, bueno. Betidanik injoguna batzuk. Hoxe, emakumea lanera aterazan momentuan, bai, mikrohuila beha sartu zen etxe batzutan, baina beste batzutan antolakuntza. Hori da. Eta kitxo. Bai, ez da besteik. Gainera nik uste hori ere etortzen zaigula. Zuk kozinatzen dezun gixo bat adibidez, zuk badakizu 3 egun lasai asko iraukten dizula, oskailuan eta ez dala galtzen. Gehiago esango nuke, hobea dago 3. egunean, lehenengoan baino. Karo, hori dena ematen digu baita ere jakituria horrek. Ez, bakizu ze gertatzen da, Marisa. Botako ditugu ja horiekona? Venga. Gaur egun, sukaldaritza modernuan... Batzulako igual garinerako. Bale, ados. Bueno, gaur egun sukaldaritza modernuan gehienak gizonezkoak dira, baina denak aipatzen dute ama edo amona. Bai, egia. Eta logikoa da, ze azkenen beraiek kin ikasi dute, ez? Amarekin, amonarekin... Baina egia da batzutan... Etxian zeuana. Gizonezkoak, lanean zeuden bitartean, soroan edo indar fisikoa behartzen leku horietan, noski, azkenean emakumeak kozinatzen zuten. Baina ematen dula gaur egun, sukaldaritza dela zer oso teknikoa, ez? Batzutan bai. Hartzen dezu liburu bat edo errezeta bat, eta irakurtzen bakarrik errezeta, esatezu, Jesus, zenba denbora behar deten. Eta igual ez da horren beste, ala? Ez. Batzutan izaten da gehiago prestaketa, gero itxia baino.
Hori da, aldez aurreko hori, ez? Hori da. Edo... Ze horbe bai ez du sartzen, baina erosketak itxia be, zati importantia da, hori da. Joan baino lehen hau, batzutan Joan lista batekin eta ikusten dozu beste zehozer eta tentazioa ezin jozu egoantau. Bai, niri beti, gertatzen zait hori. Dozu menua, dana. Eta juten naiz 3 gauza hartzera eta bueltatzen naiz saski osoarekin eta menu aldatzen dezu. Karo, baina, ze garrantzitsua da betiko, ez dakit, harakinaren ajun eta eskatuzun nahi dezuna. Bai. Edo arraindegira edo, ez? Ezaguna izatia, bai. Eta konfiantza hori sortzen da, eta azkenen hor, erlazio batzuk daude baita ere, ez? Bai. Herrian sortzen dira. Nik usten dut hori ere, hori ere zuk esan dezun hori. Esate dut, hori, batzutan itxen dozu betiko janarixa, baina batzutan, hori lagunekin, ero gauza berezixa biozu. Bai. Orduan, esate dut, nora joan biasa eskatzea hori? Espazoiaz egunero, ero, astero, batengana, ja konfiantzakin, ze joan inbiasa. Gaur nahi dut hau, eta sekula beza etorri honak. Karo, zer mango izu ba, orduan. Eo zer gauza. Orduan, hori da. Bai, arrazoia daukazu. Apuntatu hori, errezeta ez da sukaldatzea bakarrik. Erosketa egitea ere, errezetaren parte dela. Bueno, Marisa, hau nik uste usauda dauka. Oin arrautza jabotako? Nik uste baietzala. Hasiko gea, ikusten dezute hemen, prestatu dugun azken finean, hoixe dala, fritata bat, esan dezun fritada bat. Hori da. Ez? Piperra, tomate. Tomate eta piperrak. Tipula horrekin. Bota geneizke barazki gehiago? Bai. Garaian garaiko, edozein barazki sartu dezakegu, bai. Baina, trukoa hemen txedator, ez? Hori da. Arrautza horiek bertan kaskatu, eta hortxe egosten utzi. Nahi gazta pasau jazu, ni gerorako prestatuko nahi, zatitxo bat, hori da. Hau, azkeneko ikutua egingo duguta, eta hasizu magia jartzen. Ez dakit, ze lau bat? Lau. Bai, hori da. Trukoare horixe da, pixka bat espazioa utzi, toki pixka bat egin, eta arrautzak bertaratu. Bai, igual zulotxo bat ingo. Bai, nahi bazu iozu zulotxo bat. Eta zuk estaltzen dezu o ez dezu estaltzen? Azkenengo momentuan, bai. Bai, ez da, karo. Hemen egosketan prozesu hortan? Hori da, niri oso bigunetxa gustatzen. Arrautzak. Orduan nahi xadot ondo ina egotia, bentsat. Hori da, bai. Nik nire etxean hor badaukagu. Batek gutxinda, beste kasko inda. Errezeta hau azkenean, nire etxean ere astean behin erortzen da, bai, ala, bai. Bai, hori jazta. Gatz pixka bat igual arrautzan gainean. Bai, igual hoixo botako jo. Orduan, honek, egosteko bere ur puntu hori mantentzeko nik estali egingo nuke. Eta... Eta inindo. 2 minututan bukatzen dugu platera. Bueno, Marisa, gaztaiaia hemen daukau, bota diogu, funditu da, platereratu ingo dugu, ala? Bai. Venga, guazen ba. Platerrontan ondo? Oso ondo, pikai. Bueno, hemen, gauza zaiena errezetana nik uste dela, arrautza ateatzea pixkat osoik, Bai, ez da? Bai. Bueno, ikustezu hemen gazta funditu dela, beste bat aterako dugu, ez? Ez da gino juntzeiten, igual hausia aterako dugu. Hori, biztan da ona. Hori da. Holan. Hori da. Honek dauka usai bat, Marisa. Baina mundiala. Mundiala, bai. Holaxe. Eta, guain, ziazerba horiekek gainetikan igual, ez? Esan diazu? Holan. Bai, hemen jarriko izut. Holaxe. Toke freskotxon batero emoteko. Hori da. Eta, bueno, hau... Onja ogixakin azteko. Eske nik ustean de gainera, ez daukala beste misteriorik honek, ogi on batekin hartu, eta disfruta. Eta behatza txopau. Hori da. Bueno, hortxe ba. Gure xaxuka.